Kaixo, otsailaren 4 lehen hezkuntzako ikasleok agate deuna ospatuko dugu. Egun horretan santutxutik ibiliko gara eta elkarrekin abestuko dugu. Egun horretarako abestia ikasita egon behar da, beraz hasi praktikatzen. Bai, plazaz plaza joango gara abesten, eta egun horretan baserritarriz jantzita etorriko behar zarete. Ez ahaztu, eguna modu ezin hobean amaitzeko gurasoak gonbidatu nahi ditugu eta 4:00 guztiok abestuko dugu eskolako futbol zelaian. Yo!